New Yorken 1949 urtean jaio zen Sigourney Weaver. Stanfordeko unibertsitatean graduatu eta gero, master bat egin zuen Yaleko drama eskolan. Ordezko gisa egin zuen bere lehen lan profesionala, hain zuzen ere, Sir John Gielgudek zuzendutako The Constant Wife antzezlanean. Ingrid Bergman zen obrako antzezle nagusia. Weberrek, Ridley Scott zuzendariaren Alien film arrakastatxuan egin zuen debuta zineman. Gerora, berriz bete zuen Ripley tenientearen rola James Cameronek zuzendutako Alien sekuelan. Lan horri esker, Oscarretarako eta Urrezko Globoen emakumezko aktore onenaren sarirako izendapenak lortu zituen Weberrek. Hirugarrenez ere, ezur mamitu zuen Ripley. David Fincherrek zuzendu eta Weberrek berak ekoitzitako Aliens 3 filmean. Bai eta laugarrenez ere, Jean-Pierre Jeunet zuzendariaren Alien Resurrection lanean. Alienen lehen zatia egin eta gero, hiru film arrakastatxu protagonizatu zituen Weberrek. Gorillaz in the Mist, Diane Fossey primatologoaren rola betez, Mike Nicholson Working Girl komedia, eta Ghostbusters 2. Weberrek Oscarretarako bere bigarren eta hirugarren izendapenak lortu zituen eta Urrezko Globo bana irabazi zuen Gorillaz in the Mist eta Working Girl filmetako paperengatik. Haren beste film esanguratsu batzuk dira Copycat thrillerra, Paul Rudnicken Jeffrey komedia, Roman Polanskik zuzendutako Death and the Maiden, Half Moon Street, Ridley Scotten 1982, One Woman, Or Two, eta Eyewitness. Donostia saria jasotzearekin batera, A Monster's Call filma aurkeztuko du gaur gabean Weberrek. Of course you are afraid, but you will make it through. For this is why you called me. Come on.